Esaten da pertsona bat ongi ezagutzen dela bidaiatzen berarekin. Hori izan daiteke, baina pertsona bat ongi ezagutzeko bere etxera joan behar da, goxo. Horregatik, Amasai aurpegi ezagunekin egin dugu bidai txiki bat, Nafarroan barna. Haien etxera hurbildu gara, haien herrira, egunerokoan murgiltzeko, formaltasunik gabe. Atal bakoitza leiho bat da, hortik pasako gara, noski, eta ikusiko dugu nor dagoen atzean. Ongi etorri, Nafaran hitzera. A ber, nor da? Egunon, Joseba, zer moduz? Egun, Jasmine. Ba, ongi, zure esperoan. Bale, ederki, iritsi berri gara berara, beraz zure bianoa, ongi? Agitz, ongi. Ale, Orain oin arte. Adio. Zer moduz? Ongi, eta zu? Ongi? Bai, bueno. Ba, hartuko dugu kafetxo bat. Bai, eta kuskuxeratzean, ere bizitza kuskuxeatzera pixka bat. Vale. Guaitzen arnasaloreen malkoak sasien diztira lurraren taupadaka azteren mesede hautsaren ziztada bakatiaren piso egon ezinaren aldapa ikusi ezina ikusi ezina ikusi ezina ikusi ezina. Bueno, egunon, Joseba. Egunon, Jasmin. Zer moduz? Pues ongi, bueno, eskertua, deitu dauzelako, eta ongi pozik. Tago eskertua zurekin egoteagatik, hemen zure herrian, beran, Bai. beran jaio, beran bizi, beran dena egin. Ba, bai, egon nintzen Iruñean ikasketak egiten, unibertsitatean, egon nintzen Londresen gitarra ikasten, baina beti ikasketekin mugitu naiz beratik kanpo, baina bestela beti bizitu naiz beran, eta bueno, gustora nago. Ez dut ja mugituko naizenik hemendik. Ez dut uste, gustora nago. Bai, eta azkenean zu mugitzen zara asko, mundua zeharkatzen duzu, egon gara komentatzen pio bat aldiz Mexikon adibidez, edo, bueno, Hego Amerikan, gero itzultzen zaren ean ona, itzultzen zara zure txokora. Bai, egia da ere, bai, bueno, ez dakar Ameriketara, tarteka joaten naiz, baina egia erran, haunitz mugitzen naizela, astebururo nago, erran Bizkaia, Euskal Herria, edo erran Espainia, edo Frantzira ere bai, edo, ez? Orduan, karo, turismoa egiten dut ja haunitz, eta ezagutzen ditut lekuak, nahiz eta ezagutu bakarrik musikaretoak eta horrelako leku espezifikoak. Baina gustatzen zait herrira bueltatzea eta herriko lasaitasuna, beti eduki dut lasaitasun hori, eta bai hiriburua eta beste lekuak gustatzen zaizkit bisita egiteko, eta bueno, lanarengatik haunitz bizitatzen ditut beste leku batzuk, orduan ez dut behar hori sentitzen. Musikaren inguruan, gitarraren inguruan, guk ezagutzen zaitugu horrela, gitarrista moduan. Noiz eta nola sartu zen gitarra zure bizitzan? Bueno, lehenengo momentua edo izan nuena gitarrarekin, izan zen 9 urtekin, berako musika eskolan, ja zean nintzen solfeo ikasten, eta bueno, aukeratu behartzen ze instrumento ikasi nahi zenuen. Eta bueno, egia erran, momentu horretan, musika eskola oraindik ez egon, ari ziren udaletxean klaseak ematen, baina berezko musika eskolarik ez egon, eta bazkarrik zegoen uste dut akordioia eta pianoa, eta nik argi izan nuen ez nuela nahi ez pianoa, ez akordioia, eta aipatu nien gurasoei, uste dut nahi nuela, gitarra nahi nuela, uste nuen orduan, ekarri barri izan zuten, irakasle bat, gitarra ikasteko, lehenengo izan zen hemengo partikular bat, herrikoa, eta berriko beste baten bat ere apuntatu zela, baina hor, zerbait, ez argi, baina banuen, gitarrarekiko zerbait egon zen horrez. Orduan hor hasi nintzen musika klasikoa ikasten, lehenengo akordeak eta gauzoiek, baina bai 13 urtekin edo 14 urtekin hor, gertatu zitzaidala, hor izan zen, Euskal Rock erradikalaren pizkundea eta hor esplosio hori,
eta hor bai ni nerabe nintzela, karo, etorri zitzaidan musika hori bombazo bat bezala, eta karo, gorko musikariak gitarra elektrikoa jotzen zuten, eta orduan hor bai erran nila gurasoi, nahi dut gitarra elektrikora pasa, eta hor ez zidaten erran behar ikasi, hor hartu nuen gitarra elektriko bat, eta hor bai hasi nintzela jota fuego, eta hor bai errango nuke hasi zela erlazio estu bat gitarrarekin. Erlazio intimoa, ez? Gitarrarekin, ze horrein arte eramaten duzu oso barrutik, ez? Bai, total, bai. Gelditzen nintzen lo eta dena gitarra eskutan nindunan, gelditzen nintzen batzutan etorri zantzaiz burura, bai. Eta ja lagun izan dut gaur egun arte, hori, ja 20 urtekin ofizio bihurtu zen, deziditu nuen musikari izan nahi nuela, saiatu nahi nuela bederen musikari izaten, eta bueno, lan haunitze eginez, erran behar dut ere bai, lortu dut, eta bueno, gora beherakin eta guzti hori gauzoiekin, lortu dut, maite duten horretaz bizializatea, ez? Lortu duzu, eta bueno, lehen egon gara pixka kuskuseatzen zurekin, egia esan kuriositateak pikatzen nindun, ez zara bakarra hemen herrian, ez dakit zergatik, egon gara komentatzen askotan esaten da, ez? Beran musikari edo artista asko sortzen direla, ez? Nolatan da hori? Beti aipatzen dut, nire ustea dela, atentzioa deitzen dugula, gehien bat, berako musikariak haunitz bihurtu garela profesionalak edo bizitzen ari garela ofizio honetaz, ez? Orduan ikuste diferentzia hor dagoela, nik ikusten ditut beste herri batzutan, berdin daudela taldeak, entxegu lokalak, programatzen dituzela kontzertuak eta bar, baina igual ez direla eguneko egunean musikara dedikatzen. Orduan gu, egia da, haunitz, dedikatu garela musikara, gainera, hainbito oso desberdinetan batzuk, artista ezagunak laguntzen, beste batzuk musika esperimentala egiten, zinemarako musika, beste batzuk artista bakarrik izanik, orduan, anbito desberdinak egiten, anbito desberditan, eta orduan, ni beste herriekiko diferentzia hor ikusten dut. Bueno, niri behin irakasle batek esan zidan oroitzen naiz, hobe dugu izatea jakite pixkat denetarik, arlo batean espertoa izatea da baino, ez dakit? Nik duda ditut. Bai? Bai. Duda ditut, ongi dago hori, baina nik musikan estilistikoki ez, baina baditut laguna honitz jotzen dutela. Ongi gitarra, jotzen dutela bateria, kontrolatzen dutela ordenagailua, eta ni zain naiz oso gitarrero. Igual gehiegi orduan, duda ditut, karo, hori ezin da jakin zer den nobena, baina nik iristeko leku interesgarri batzutara eta bueno, non egoera ez dut errango dominatzen duzun edo baina bai espektroa hobeto ikusteko, igual dedikatu behar duzula zerbaiteri gehiago edo obsesioak eta ni ez estiziogi, baina bai uste dut gitarrari dedikatu diotela bizia eta zentzu horretan gustora nago, uste dut izan altzela zuk esan duzun hori eta honitz egiten duten hori, baina ezin zara ona izan hainbeste gauzetan. Eta igual, horrelako lanbidetan uste dut niri nahiago dutela igual zerbaitetan izan ona eta beste gauzatutan ez horren ona. Baina zerbaitetan oso ona izatea guai dago. Bai, argi dago, gainera irakasleek esaten zeguna motibatzeko besterik ez, hori ez da egia. Hori zen, igual. Begira, piztu zait, honein kuriositatea, igual joanen gara estudiera, begiratzera, eta ikusteko nola aritzen zara. Bikain.
Bueno, Joseba, etorri gara ona zure estudiora, zure txokora, ez? Bai. Normalki hemen egoten zara egunero? Bai, egunero, bai, nahiko disiplinatua naiz. Bueno, alaba eskolara joaten da 8:30 edo, eta bueno, ni ja ordu horretarako normalean erne nago ere bai. Orduan gozaldu eta segun eguna nekatua baldin banago edo asteburu luzea izan bada edo latza izan baldin bada. Baina bestela 9:30 jaisten naiz honat, ordu batak arte eta hor ibiltzen naiz batzutan ofizina lanak egiten, bestetan errepertorioak ateratzen, gitarra jotzen, ez naiz denbora guztian gitarra jotzen aritzen, baina bai pasatzen dut eguerdi arte, ordu bat arte eta gero ja joaten naiz etxera bazkaltzera eta sista egitera eta oso. Dena dela gu iritsi garenean, geratu gara pixkat harrituta, hori gitarra bildumarekin, eta ni bereziki hemen oinetan montatu duzu pixkat zera, kutxa guztiekin. Azalduko diguzu pixkat zein den? Bueno, hau dira pedalak, gitarra pedalak eta egiten dutena dire soinu desberdinak. Orduan, normalean, igual entzulegoak ikusten duena gehiago da, gitarrista edo bajista, gitarrarekin, eta gehienez, gitarra amplifikagailuak, non soinua hortik ateratzen den. Baina, kate horren erdian egoten dire, horrelako, soinuak, pedalak, eta gaur egun oso modan jarri dire gainera, interneten jarri dira zirkuituak libre ere bai, orduan ari dira enpresa berriak ateratzen eta modelo oso desberdinak orduan da deitzen zaio gitarrekin ere bai gas, ez? Nola da inglesaz? Guitar addiction syndrome horrelako gas, eta orain aparatu hauekin, pedalekin eta dago horrelako sindrome bat, astero ateratzen dituztelako horrelako soinu desberdinak, eta niri gustatzen zait, soinu desberdinak bilatzea, esperimentatzea eta orduan, izan du da, orain da lokuron bat erraten dena, ez? Orduan, ditut horrelako hiru badaukat Nacho Vegasekin bat, grabatzeko eta horrela beste bat, eta beste proiektu baterako erabiltzen ditu soinu desberdinak beste bat. Dauzkat 3 pedalera, gehien pedal suelto pila bat, orduan orain da nire bizioa, gitarrak, gutxiago erosten ditut, baina pedalak pixkat merkeago dira, orduan, pedal. Eta gas horretan, zu sartuta zauden gas horretan, nola bilatzen duzu inspirazioa? Zein da zure inspirazio iturria baldin badokazu bat? Bueno, lehenengo belarria, urrango nuke, entzuten ditudanean, nire gustuko musikariak, zehazki gehiago igual gitarristak erraten eta entzuten ditut gauz batzuk, atentzioa deitzen dautenak eta erraten dutena, soinu hau nola egin du tiponek, ez? Eta gaur egun erresa da, joaten zara YouTubera, edo bere kontzertu batera, eta egiten duzu argazki bat zure gitarrista gustoko horri, edo zuzenean Instagrametik idazten diozu, noizbait ere egin dute, gustoko ditudan gitarrastei informazioa galdetu gaizu, eta soinu hau nola lortu duzu, eta hori izaten da, gilarran, azkenekotan duda izan dutenean, zuzenean idatzi diet, Ameriketako gitarristei eta horrela, eta jendeak erantzuten du gehienetan, eta azkenean elkartruke bat da, niri batzutan ere galdetu izan didate, baina gehiago da, belarria, eta gero kontzerturen batera joan, edo YouTubeen begitu informazioa, gitarrista horren bitartez, igual elkarrizketaren bat egin diotelako horlako aldizkari espezializaturen batean edo, eta hori da baina bada investigazio lan bat bastante potentea, eta gero, nire goporrak ere bai izaten dira, joan hiriburu horretara eta musika dendara joan eta hor probatu denak eta hor ikusi ze soinu berri dauden eta horri izaten da algo investigazio lana potente bat ere bai. Lehen esan duzu, hori, jiran ibiltzen zaitenean, Nacho Vegasekin, ez, aspaldira batzu berarekin, eta aurten ere, jira bat egin duzu. Nolakoa izaten dira jira horiek, kontzertu horiek? Lujoa, ez, orain sartu da berriki Miren Arraiza, Euskal Herriko musikaria ere bai, eta berak esan du, hau lujo bat da, Joseba, bai, hemen Euskal Herrian ere bai, ongi zaindua gaude, kondizioak, batzutan onak dire, besteak izan bere, baina, orokorrean
soinu kondizioak ere bai aretoetan onak direta, baina hor, karo, Nacho Vegas nahiko ezaguna da, eta orduan da, ja zaude maila batean, nor saltzen zaituzte pixkat rockstar bezala, nahiz musikaria izan, pixkat rockstar bezala. Orduan, bueno, de horretatik, bueno, berezia da, polita da, nahiz da jakin hori ez dela egunerokoanik beti esaten dut, asteburutan izaten garela rockstarrak eta gero aste tartez gozea pasatzen dugula, ez? Joaten gara batzutan 4-5 izarreko hoteletara, eta nik esaten dut, hau beharrezkoa da, nik nahiago gehiago kobratu eta lujo gutxiago eduki, ez? Baina, bueno, musika eta artista eta rockstar zera horretan, mundu honetan, bai, hola zera hori, hori, mantentzea lilura hori ez, batutan gehiagizkoa dela niretzako, baina, bueno, hori gertatzen da, hori aldi batetik, zaudela oso ondi zaindua, dena, como buen palmitas, baina gero egia da, bueno, normalean jende haunitzago aretoetan, aretoak ia beteak daude, nire proiektuetan ez dut jende haunitzik eramaten, batzutan eramaten dut, baina haunitzetan edo gehienetan ezain beste, orduan kontzertu hauetan ia beti dago jende haunitz, aretoak ia beteak daude, esan bezala soinu kondizioak ere oso onak dire, orduan, bueno, kontzertu guaiak dire, hori, alde guztiak positiboak dire, ez? Rockstar izatera, lehenago, bueno, pasazinen hainbat urte eta proiektuetatik, eta lehen, egon gara komentatzen pixkat gitarra horien inguruan, eta erakutsi diguzu, zure lehenbiziko gitarra, arrosa den hori, ikusten duzunean gitarra hau, zer pentsatzen duzu, zer tortzen zaizu burura? Dauzkatu horretzapen pila bat. Bai? Pila bat. Nire gurasoen etxean jotzen, volumen topera, kortatu, arrabatu nindu niri Euskal Rock Radikaleko pizkundean, kortatu, barrikada, ertzainak, eta orduan hasi nintzen, talde horien kantuak ateratzen, eta volumen guztian, eta orduan etortzen zait burura kantu horiek jotzea, nire lagunekin lehenengo partekatze horiek, batera hasi zelako bateria jotzen, eta horrela, bai horrelako oroitzapena, bai. Eta ibilbide guztian zehar, baduzu ez dakit momentu bereziren bat, edo anekdotaren bat bereziki gordetzen duzuna bihotzean, eta justu horrein momentua ateratzeko? Bueno, gertatu izan zaizkit gauzak, bueno, atzerrikoak nire esanguratsuenak, segurazki, gehiago deitu nautelako atentzioa, bat adibidez izan da, Nacho Vegasekin berriro ere, edo zakit, igual izan zen Mikel Erentxunekin, Mexikora joan nintzenean, hor, justu ateri berri nuen nire diskoa, Zualtzara izeneko diskoa, eta iritsi ginen aeroportura, eta badire superfans batzuk, itxointen dutela artista ez gu musikariak, aeroportuan, Nacho, Mikel, baina ja, dire, Mexikon horren zutxuak, bazatzen gaituztela gu ere, bai, musikariak, ez? Orduan, de repente, iritsi ginen aeroportura, eta de repente taldetxo bat hasi zen kantatzen nire kantu bat euskaraz Mexikon. Lo juro, promise. Eta hori izan zen, pero zer da, oso berezia. Eta bain tarteka, incluso, orain eraman behar dut diska bat, eskatzen didate tarteka, eta bakit eskatzen dutela niri eskatu gabe diskoren bat, arbarna, direlako, artistaren fansa, hori dena inguratzen duen guztia, dire, oso zutxuak. Aizu, itzultzeko pixkat errutinara, akaso, ez dakit ikusiko zaitu pixka bat zure momentuan, zure elementuan, egonen bazina bezala, bazaude, hemen, entzaiatzen estudioan.
Joseba, zer tokatzen da gaur? Zer egin behar da? Bueno, bidali behar ditut disko batzuk. Normalean, diskateri berritan, gaur egun Bandcampen eta saltzen ditugu disko desiente, arrango nuke, edo saltzen dire beren, hori, artistak zuzenean, fansei edo. Eta gaur, bat da eskaera bat, Irlandakoa, kasete bat argitaratu dutela udazkenean, eta bestea horlako elkartruke berezi bat, lehenago egon gara solasten pedaletaz, eta Bai. Eta justo kontaktatu dut, noa Mexikora, kontaktatu dut Kanadako marka batekin, badaukala pedal bat, hemen Europan lortzea zaila dela, eta badakizu orain taxekin eta gareste ateratzen zela. Orduan, badaukat Los Angeleseko lagun bat, Mexikora doala festivalera, lan egiten du ere bai musika munduan, ez da musikaria. Eta esan zean, bidaltzea pedala nire etxera, eta nik gero Mexikoan ematen dizut pedala, orduan ez ditugu pagatzen hor taxat eta gauzaiek. Eta orduan, pedaleko markako tipuarekin hitz egiten, eta esan zean, entzun zuela nire musika, eta gustatu zitzaiola, eta nahi nuen egiten genuela trukea. Trukea, nik disko batzuk bidaltzen nizkion, eta berak oparitzen zidan pedala, gitarra pedala. Eta orduan, bat izango da, diska sorta bat, Kanadara bidaltzeko, bueltan pedal berri bat eskuratzeko. Eta, haizu, historia honen barruan ere, niri txirriatu edo atentzio ditu nagoena da, kasetea. Horrenik kontsumitzen dira kaseteak? Bueno, gehiago da, nostalgia objektu bat, baina, bai, modan dago berriz ere, mundu artiagoan edo, edo kopia oso gutxi egin nahi dituzunean, gehiago simbolikoa denean, eta soinu aldetik ere, dauka zinta soinu hori, orain soinu analogikoa ere bai, dago nahiko modan, eta badauka zintak ere soinu analogiko hori, baina gehiago fetichismo zera ban ere ustez, eta badaude hori zigilutxo batzuk, hori argitaratzen dutela formatu hau, eta nire lagun batek aipatu zidan, Valentziako lagun batek, editatzen dizut kasetean disko hau. Eta, zergatik ez, horlako kuriosidade batean gelditzen da, guk ere irabaziak ez dira zuzu dirurik irabazten honekin, gehiago da, objektu arti bat gehiago. Eta, lehen justo orain aipatu duzuna ez, itzultzen ari da ez, edo, nostalgia modukoa dauka, zikloak ez, norabait bere garaien modan, gero utzi zen, gero berriz modan. Zuk, adibidez, ikusten duzu gauza bera gertatzen dira musikarekin ere bai? Musika itzultzen da, modak itzultzen dire, nola doa aldatzen musika? Bai, beti begiratzen da atzera, ez, denan, ez dakit, bizitzako eremu guztiak, ez, historiak, zerbait erakusteko badu, ez, eta artean, berrango nuke, berdin, ez, orduan, nik uste beti egon dela tendentzia horiek, atzera begirakoak egiteko, eta gero, horiek ere transformatzeko, ez, gero, badago jendea fusilatzen dituela estiloak ere bai, azpildekoak, estetikak, musika zain naiz ere bai, ez, arropak denak, eta nik, igual, ni hainbeste fusilatzearen aldekoa ez naiz, baina bai uste dut, arain arte egin den lan hori edo jendeak egin duen horreri, belarri bat jartzea, ongi dagoela, ez? Zakit erantzuten dizudan, galdera antzi dut. Super ongi. Nola joan den aldatzen musika, baina ez, hori da erantzuna, Eta nik aretu nahi duzun azken gauza bat, eta da, zuk esperimentatu duzu asko, estiloekin, ahotsarekin, tresnekin, badago zerbait horrendik esperimentatu ez duzuna eta nahiko zenukena ukitu? Pentsatu behar dut. Ahotsarekin esan duzu, ahotsarekin uste dut oraindik badaukatela, eta gitarrarekin ere bai, baina ahotsa gitarra baina askoz gutxiago landu dut, egiarran. Eta egiarran gutxiago eskatzen dago etxean, ahotsa lantzea eta errexagoa da instrumentu hartzea, pedal batzuk jartzea eta zarata egitea eta errexagoa da ahotsa, niretzako beren, ez?
Hautsarekin bihuzten gara. Bai, biluzten gara igual, eta ez dakit, ez dut ohiturari, ez ditut ikasketak egin, gitarrarekin ikasketak egin ditut, orduan, baina badaukate, hurrengo diskoa uste dut bai izan behar dela disko abestu bat, eta hor nahiko nuke pixkat gehiago landu, beti egin izan ditut abestutako diskoak, hitzak azken momentuan, orduan ja kantatzera jetzen zara igual sobera ez dituzula barneratu hitz horiek, eta nahiko nuke horrengo diskoan atentzio pixka gehiago jarri hotxera. Orduan uste dut hor badaukatela margera experimentatzeko. Gero, estilistikoki egia da, bereneako patxirekin solasten, bueno, ja egin nuen azkenekoan elektronika pixka bat, eta bueno, ya has hecho todo, eta nik, hostia, pues igual, ya he hecho muchos estilos, eta ja, bueno, musika klasikoa zut egin. Eta jazzaz nuen egin, baina berriki egin dut nire gitarra onomatopeikoaren bira bukaerako, egin dut jazz gizako boskote bat, eta ez dakit hortikan argitaratuko dugun zerbait, baina badaukat jazz kutxoa orduan, orain badagin nahiko jazzero. Ez jazz estandar, logikoa hori ez da nire rolloa, baina nago pixka jazzero orain. Osa di egonen gara. Bueno, ongi. No nahi badazikien, no nahi zalaparta, zenbat dezibelio, zenbat zarata, itxas lurrak bortxatu, ditugu indarka, natura suntsitzeko, dagizahe bata. Bagoaz baldarka, geroko lagata, erentzian kaka, Guinness liburuan guk gihirtzenen marka, Guinness liburuan guk gihirtzenen marka. Bueno, Joseba, Bueno, paketea biralia, bai, hori da. miztua zabaldua ere, bai? Badakizu barkatu. Baina Nacho Vegasekin denbora guztian, baina kontzertua bukatzen dugunean teklistak erraten du. Pakete bidalia. Benetan? Te lo juro. Toma ya. Pakete bidalia. Pakete bidalia. Ai, ze ongi horrela bukatzea. Elkarrizketate bai. Bai, eskerrik asko, Zuri, Jasmin. gurekin egotagatik. Bai. Eta hurrengoan kontzertuan edo? Hori da, kontzertuan ikusten gara. Ongi segi.